Hemen gaude Habilitasen, gaur auzolan erraldoian, 6. kanpaina da hau ja, €1.000.000 eman dira ja euskalgintzara, baina oraindik lan asko dago egiteko. Ekintza txikiekin helburu handiak lortuko ditugu. Adibidez, auzolan handi honetan egiten diren kutxei jabea aurkitzen badiegu, helburu handi bat lortuko dugu, gauza txiki horrekin. Aurten eskaintza ere bai handitu egin da, 3 kutxa daude, bi beharrean, kutxa beltza, betikoa, €50, kutxa berdea, dena ekologikoa daukana, €60, eta kutxa txuria, €70, pizka bat bereziagoa dena. Orduan, badakizue, badago denontzako aukerak. Nik kaja berdea erosten dut, produktu ekologikoak kontsumitzea gustatzen zaidalako, eta gainera 25% euskara laguntzeko dalako. Guk etxean beltza eta berde hartuko dugu, Gabonetan kalitatezko produktuak izateko eta Nafarroako euskarari bultzada bat emateko. Nik saski txuria erosiko dut, familiarekin Gabonetan gozatu eta aldi berean Euskal Herriko hegoaldean euskara bultzatu eta sustatzeko.